ona, baina gizona. Halakorik sekula esan edo pentsatu ez baduzu, zu zara gizona. Eta gizonez ari garenean ez gara genitalez ari. Munduan egoteko modu bat da gizontasuna. Ikasia, privilegioz josia eta bere kodigo propioak dituena. Gaiari zirrikituak aurkitzeko, gaur gurera ekarri ditugu Aner Euskitze, Inigo Etxezarreta eta Irati Erauzkin. Ongi etorri zulora, has gaitezen. Gizontasunaz ari gara, maskulinitatea ere aipatzen da batzuetan, Inigo zuk bereizi egiten dituzu gizontasuna eta maskulinitatea terminoak, zergatik? Batez ere, romantizatu egin delako maskulinitate hitza eta ematen dulako dela hola jarrera eta rol kumulo bat generorik gabekoa edo bai, genero bati lotuta, baina romantizatu egin delako batez ere. Eta uste hitz egin barrela gizontasunaz edo gizontasunaz kenduta gizonetaz, gizonak, hori delako uste violentziara egiten duena eta violentziara egiten duen sujetuan jarri behar da fokoa, osea gizonek egiten dute violentzia bat. Batez ere emakumeen gainean horren antagoniko bezala sortzen delako eta peña askoren gainean. Orduan, ez romantizatzearen eta jartzearen fokoa modu violentoagoan inkluso, violentziara egiten dienei ez diegu bidea erraztuko. Sarrerako testuan aipatu dut gizonak aipatzen ditugunean ez garela genitalez ari eta agian ikusaren bat harrapatu du horrek despistatuta. Lagunduko didazue azalpen horretan pixka bat? Nik uste gizontasuna oinarritzen dela zuri gizarteak ematen dizkizu rol batzu. Rol horiek oinarritzen dira privilegio baten gizona izaten kasun, eta orduan gizontasuna definitzen duena da niretzako rol horiek, gauza da zuk rol horiek barrena zintuzula, hori normala da, baina zuk rol horiekin ze erabilpena egiten duzu, eta erabilpen hori da boterea. Eta zuk botera erabiltzen baduzu horrarik hitz egiten gizontasuna edo maskulinitate toxiko baten, ez? Batez ere erabiltzen baduzu botere hori edo rol horiek beste pertsonak zapaltzeko, beste kolektiboak, emakumeak edo LGTBak edo hori, azkenen zure posizio privilegiatu hortaz aprobetxatzea, hortan jarretzen da. Bai, nik ere ez dakit zenbaterainoen erresa ulertzeko, baina uste dut gizontasuna esentzian baino gehiago ulertu daitekeela esentzia horrekin egiten duzun horretan. Pixka bat Iratik jo duen bidetik, eman dizuten hori nola erabili duzun, ze autu hartu dituzun eta autu horiek ze ondorio dakartzaten eta ondorio horiek asumitzeko ze gogo daukazun. Orduan nolabait da, sistema baten baitan, eta sistema hori da cis hetero patriarkala eta nahi dugun guztia, sistema horren baitan zer rol hartzen duzun eta zeri aurka egiten diozun edo zer permititzen duzun. Gutxi gora bera, nolabait, ardatz batzuk baldin baduzka sistema horiek, ardatz horietako zenbaten gurutzak eta onartzen duzun eta betikotzen duzun. Privilegioak aipatu dituzu Irati, gizontasuna eta privilegioak bereizi litezke bi kontzeptu horiek edo bana ezinak dira? Kontestuaren arabera, eta hau uste importantea dela igual markatzea gure boterea onditu edo txikitzen dela inguruaren arabera eta inguruarekin daukagun harremanaren arabera, ezta? Gizon txuri cis heterosexual batek eduko duen boterea ez da bestelako gizon kategoria hortan sartzen den, baina bestelako zapalkuntza batzuk jasotzen dituen gizon horren ondoan ez ditu horren besteko boterak eukiko bigarrenako. Orduan, kontestuan arabera da. Osea, gizontasunak beti suportatzen du botere bat, beti. Ez dago alternatibarik gizontasunari. Gero igual da dugu landu zentzu diren estrategiak, zen generoak behar du taktika eta estrategia, baina gizontasunari ez dago alternatibarik, baina beti boterea ez da modu berdinean erreproduzitzen, baldin eta kontestua zure klasea, arrazilizatu baldin bazera, gurpildunokia baldin bazoaz, ikasketa mailen arabera, erlijioa aldatu egiten da. Inigo jo duen bidetik
ez da gauza bera zure familia tradizionalean eta ezagit, zure kuadrilla, inkluso zure kuadrilla gizontasun hegemoniko horren baitan eraikitako horretan armairutik ateratzea bera da ikaragarrizko iraultza eta aldiz ezagit, asanblada transmarigolo batean da egin dezakezun gutxienekoa, ez? Orduan, pixka bat hori ulertzea eta horrekin jokatzea eta non zer egin behar duzun eta non zer suposatzen duen egiten duzun horrek ulertzea bera nik uste dute pauso bat badela. Orduan, ondorio moduan, atal honetan gizonei buruz ari garenean, ari gara gizarteak eman dien privilegio edo rol horri uko eginten ez dioten pertsonez. Balio du? Gizonez. Ados. Guk zuloran ere badugu gure gizontxo propioa eta kalera bidali dugu gizontasunaz galdezka eta gizonak nolakoa diren galdetuz. Portillo, zurea da hitza. Gizonak, gaurkoan, entzutea, hitz egitea baino gehiago tokatuko zait. Nik bazpare mikrofonua utzi eta ea ze iritzi duen jendeak. Nolakoa gara gizonak? Ui! Un desastre. Bagara. Badire mutiko dizentik, badire mutiko normala, badire mutiko ergelak. Bizket brutoak hasieran. Adibidez autobusean goaz eta haiek oiukaz, demora guztian. Bueno, baina ez da hori normala. Baina ez guzti. Bueno, gaur egun dago oso modan maskulinitate fragila, adibidez, eta kontuan dizibili behar gara horrekin, batez ere zuek. Portara batzuk nik uste dute aldatu beharko zenuketela. Daudela batzuk direla edo muy ez dakit nola nazke ematen dutela edo oso astunak. Dire buret machos, en plan, dekie beldurre beren maskulinitate, dekie maskulinitate fragila. Bueno, ni naskatuta nago, ze nik ez naiz ez objektu bat, nik zuen eskubideak nahi ditut, lasai nahi dut joan kaletik. Baina oraindik batzuk daude mendian eta ez dira jaizten. Bakean ustea mesedez, askatasuna nahi dugula. Eta emakumeak errespetatzea, hori oso argi eta aldatzea mesedez. Batzutan esteko zuela arrazoirik eta onartu behar zuela. Tira, topiko batzuk atera dira bideoan, baina txistetik haratago honek aitzaki ematen digu gizontasuna den hitz abstraktu hori gauza zehatzetara ekartzeko. Irati, nolakoak dira gizonak? Nik uste dut, igual, hola, printzipioz, estereotipoa jarrita, zu pentsatzen duzu, gizon bat, izango du, tipo, heterazo bat, bezala hori entzatela, izango zala, pertsona bat ematen hor dakala testosterona gaindosi bat, hori, eta nik uste dut dela gehiago, hori baina, hori izan lehikela, baino, da, lehen osan duten bezala da, zuk boterea nola erabiltzen duzu. Eta zure rolak, zure rol batzuk emaitzen zuk hori betetzen duzu, eta hori erabiltzen duzu besteen gainen jartzeko. Eta adibidez hori ikusten da, txikitatik oso gauza txikitan bezala, ez? Adibidez, emozioen kontuan eta hola, mutilak askotan, dazukate, jasuten hezkuntzagatik, igual, saltasun gehiago emozioak identifikatzeko edo erregulatzeko, baino askotan adibidez ez dakate esaten dena ardura afektibo hori, ez? Ez dakate komunikatzeko joerari, ez dakate beste lekuan jartzeko, beste pertsona lekuan jartzeko ohiturari, eta azkenen gizartean zaten da, mutilakola die. Eta hori ikusten da, gero eta gauza gehiago bezala, ez? Eta mutilan jarrera guztik die, mutilakola die. Eta beste gauz guztietan azken hori mutilak ezakate eskubide gehiago bezala. Emakumei da presioa, eta mutila berriz guztiz privilegioa dakatela. Aner Inigo, horri gehitzeko, zer espero da gizon baten gandik? Emakume bat ez izatea. Espero da. Edo sozialki emakumezkoi egotzitako rol, espektatiba guzti horiek ez izatea. Gizontasuna edo gizona bera eraikia delako emakumezkoaren antagoniko bezala eta gizona da arrakasta. Imaginatu, esan barun txekita, baina oraintxe bertan hemen ere bai, edo gure inguruan, gure kuadrian, zein da gizon bati esan aldioten insultorik handiena, marikon. Eta normalean erabiltzen da zigortzeko praktika afektibo konkretu batzuk mutien artean. Batzutan bai, baina normalean ez. Normalean izaten da zigortzeko, berdin zabe, txikitan arroxata dantza, original jartzen, heldutan, beldurra edo gutxi foiatzen dezula.
edo zure bizitza sexuala ez dela publikoa, hau da, zer rol, nori egotzen zaizkio rol horiek emakumezkoei. Gizon bati egin zaion insulto handiena da marikon hitza, ez da? Hau da, gizartaren erdiaren zatola jartzen 50-50, insulto bada beste erdiaren antza eukitzea. Orduan, gizontasuna da performance bat, edo ospakizun bat anormalitatean ez egotearena. Ez gera emakume, ez gera travesti marika, queer friki batzuk, eta gizontasuna da boteraren arrakasta. Eta gizontasunean egotea erabakitzea denez emakumearen edo rol feminizatuen antagonia, denez arrakasta, gizontasunean egotea eta hortik ez ateratzea da praktika misogino bat. Zen da ospakizun bat, nien naiz marikoi bat, hau da, nien naiz nire inguruko emakumea bezala. Eta orduan hori da performanza. Gizartan ezartako norman sartzea batez ere, uste badez. Eta gero nik uste hori esparru pribatura ekarrita ikusten dela nabarmenen asko hitz egiten dugulako gero etiketa publiko ez, eta nola kokatzen garen inguru publikoetan, eta gizartearen aurrean orokorki ezagit egin beharko bagenu bezala garenaren azalpen bat. Eta nik uste hori gero bene-benetan errealitatean agertzen dela jarrera pribatuetan eta eremu pribatuan azkenean gizona da zeintzalanei ihes egingo diena, laguntaldean hartuko dituena posiziorik erosoenak, parrandan ligatuko duena modu jakin batean, larrutan egingo duena modu jakin batean jende jakin batekin, eta azkenean eguneroko detaileetan eraikitzen dela gizonaren norma hori, eta zentzu handi batean horri kontra egiteak ere datzala eguneroko jarrera pribatu txiki horietan, hain handitara joan gabe uste dut hori dela askotan okerren eramaten dutena edo zait. Aner, Inigo, zuek seguraski umetan aur moduan gizon kategorian irakurriak izango zineten, eta gero egin duzu bestelako ibilbide bat. Zein da zuen bizipena eta horri lotuta nola zigortzen du patriarkatuak norma horretatik ateratzen dena? Bai, nik uste eta haratago joango nintzateke, nuke esango bakarrik umetan ezarri zaigun kategoria bat edo denik, nik egunero sentitzen dut armairutik atera behar bat, edo gizontasun horri ukazioa praktikan eta errealitatean erakutsi behar bat egunero etiketatzen gaituztela, naiz eta ez bakarrik ideologikoki edo barrurago doazen jarreretan horri kontra egin, baizik eta publikoki ere saiatu garren neurri batean horri ihes egiten dioten bideak aurkitzen, nik neu behintzat egunero topatzen dut, demostratu behar bat horri uko egin nahi hori, ez dakit. Eta hori azkenean transformatzen da eguneroko zigor eta karga batean nahita ez eta dudari gabe, eta gero da hori kargantea eta aldi berean niri askotan egiten zait pixutxua hori eraman beharra. Erabaki dut eta badakit erabaki bat dela egiten ari naizen hau, baina erabaki hau berretsi beharra eguneroko zera bat balitz bezala eta beste batzuek egin beharrik ez duten zerbait. Tope ados, noski, Anerrekin. Nik gehituko nuke igual maskulinitatetik atera daiteke, pixkat hori aldarrikapen bezala, importante. Nik adibidez leheno edo nun identifikatzen, edo benti identifikatzen nintzen, edo sozializatzen nintzen gizon moduan, uste nuen desira eta praktika gauza ezberdinak zirela, eta seguraski nire desirek eraman haute honea, guztion desirek eraman gaituzte tokitara, osea, ita izatea desira bat eraman zaitu toki batera. Bueno, jo kese, bakoitzain nahi duena, baina toki batera eramaten zaitu. Eta gero igual igandean numeak etxean utzita zoaz triatloira entrenatzera. Exactamente, desira horrek eraman zaitu, seguraski, bueno, en fin, zure novia gotera deskiziatu azuregatik, totalmente normal. Baina, igual kasu honetan hasieran nik identifikatzen un bakarrik nire praktika politikoa edo desira batekin, eta leheno igual sozializatzen nintzen
gizon homosexual bezala, edo batzutan marika bezala, eta eren batzutan ulertu dut, generoa ez dela sentimendu bat, ez da, identifikatzeko modu bat, depende zure kontestua, beraiek esan duten arabera, depende kuadrian iratik esan du, depende zerroituzun, edo anerrek familian, edo... Eta nik adibidez ulertzen nire generoa estrategia bezala, batzutan sozializatuko naiz marika bezala, ulertzen dudalako guapoagoa dela gazteekin adibidez, como ni juta modu maskulinoagoan eta gero hautsi horrela, porque bestela identifikatu noko naute, hola loka bezala. Beste batzutan ez bitar bezala, travesti bezala, ez dakit, osea, generoa ez da estankoa beti, ematen du estankoa dela, generoa denbora guztian. Orduan, izan da trantsizio bat, batzutan zaila, como pixkat lokoa identifikatzea hor, osea, ez norman identifikatzea batzutan da violentzia eta superbientzia bagatik ere bai, baina gero, ostras, usteet eman didala edo eman digula nire bizitzako gauzarik oberen esan morun, obenetanikoa, esango gula, izateko tope kategorikoak. Anerzu bertsolaria zara, zenbateraino da gogorra edo zaila hegemonikotik aldentzen den rol batekin taularatzea? Bueno, niretzat oraindik da prozesu bat, Osea, ikusten naiz askotan leku batzuetan negu kontziente naizenetan eta oraindik ez dakit nire lekua topatu dudan holtzan eta askotan kostatzen zait eta gero egia dela horre ere ulertu behar dela asko testu ingurua eta lekua eta ingurua eta bertsokideak eta publikoa eta herria eta dena. Baina batzuetan sentitzen dut kontra gehiegi egiten ari naizela, eta beste batzuetan sentitzen dut gehiago egin beharko nukeela. Eta beste batzuetan supereroso sentitzen naiz egiten ari naizenarekin. Eta hor kontziente naiz ez dela ez nire jarreraren errua, ez nire ardura ere askotan ez dagokidala niri erabaki behar bat zer noraino eragin nahi dudan eta zertan aritu nahi dudan. Baina egia da eta konprobatu dut eta gainera saiatu naiz askotan kontzienteki horretara ere begia jartzen oso desberdin entzuten dela esaten duzuna segunetan nola, non eta nondik esaten duzun. Eta horrek holtzan ere eragiten du eta aldi berean sentitzen dut lehen Inigok esan duena horrek eman didala, kasu honetan bertso munduari begira, oraintxe bertan hor mantentzeko arrazoirik handienetako bat eta ingururik ederrenetako bat eta dudari gabe horri esker jarraitzen dudala hor, baina oso violentoa da bertso mundua. Ies egin nahi badiozu hegemonia estankorri eta hor bai dela hiperestankoa eta gainera sinestarazten zaizu aldatzen ari direla gauzak eta supererosoa dela dena denontzat eta lanketa batzuk egin direla beste munduan zehar beste inon egin ez direnak eta gero da betiko mierda, baina politago pintatuta. Irati, ireki dezagun beste meloitxo bat, posible da eta alden neurrian behintzat gizonekin parez pareko harremanak izatea? Nik uste dut baietz, baina hortako behar da prozesu bat, dekonstrukzio prozesu bat, eta gauza da, nire ustez, dekonstrukzio prozesua behar duna da hezkuntza emozionala. Hau da, azken baten zu gizartean jaso dituzu balore batzuk, hezkuntza bat, eta aurreiritzi batzuk, ez? Azkenen horako privilegio erlatze bat dagoenen, aurreiritzi batzuk edare hor. Orduan, hoi dena ezabatzeko ez da nahikoa pentsamendu bat egotea, denok dakigu matxismoa gaizki daola, denok dakigu homofobia gaizki daola, baina gero praktikan askotan badazkagolako jarrera, zergatik hori dena daukaigu oso barrenatua barrenen. Orduan, beharrezkoa dena da erakutsi jendeari batez ere empatiakin. Ematen dut ontakeri bat, baina empatia lantzen baldin bada beste guztia jungo da pixkanaka lantzen. Eta espazio gehiagoen behar zaigu guri erandik ere. Aitortu behar dut, urrengo zatiak beldur pixka bat ematen didala, ze guk badaukagu WhatsAppeko taldean gizon bat beti bere iritzi potoloak bidaltzen dituena, eta uste dut badaukala esateko zerbait, baina, ja. Apa, ekipo, gizonak, gora eta bera, gizontasun berria nolakoa izango da, nolakoak behar dute etorkizuneko gizonek, apa, kaixo, hemen nao, hemen gaude, gizontasun berria, ja existitzen da. Desera ikigea,
Ereiki dugu eredu berri bat, ez dakit entzute duzuen hor, atzetik, garbigailoa da, lavadora, nahi duzun bezala esan. Nerone jarritakoa, neronek eskeiko gero, sentimentua dauzkat, ze gehiago nahi ezue, osea, da beti, benga, beti, beste zerbait eskatu, ez da? Zer nahi ezue? Begiak pintatzea, hori nahi ezue. Izte txorradat, gizon berriak ez bila segi, hemen gaude. Ekipo, joder. Zer diozue nork erantzungo dio, nahikoa da telazko poltsa bat izan, pixkat baxuago hitz egin eta bileretan esku altxatzea gizon izatearen karga hori kentzeko, edo badaude gizontasun onak eta txarrak? Daude gizon jatorrak eta hori ondo dago. Osea, benetan, uste alternatiba eta aldarrikapena dela, como atsegina izan jendearekin, jatorrak izan superimportante, baina hori da zaintzea bestea edo izatea gizon funtzional bat. Osea, izaki funtzional bat zerarako ez zera sujetu politiko bat, hori superimportante, vale? Como funtzionala zera, tope ondo. Eta gero jatorrak izan, atseginak izan, orduan, bai, daude gizon jatorrak eta gizon atsegin, eta uste hori aldarrikatu garela, tio, izan jatorra gurekin, inirripar pixka tabernan, izan horren txulapas. Baina, uste, maskulinitate berriak existitzen direla, hau da, gaur egun Euskal Herrian ezkertiarrak diren gizon guztia dira maskulinitate berriak. Ez da hobea edo txarra, bale? Osea, gizontasun berria ez da como alternatiba bat. Uste, bai, maskulinitate berri badagoela, baina ez da ez hobea, ez okerra, da neutroa. Bueno, okerra da, jo que sé, porque maskulinitatea okerra da, baina ez neutroa da. Uste, ez dela alternatiba positibo bat. Maskulinitatea bera, eta poltsoarena justo aipatu ezuna, duela 3 urte edo 5 urte memea hori zen, como pesaus poltsarekin eta hola. Eta uste, horren kontrako reakzio bezala sortu dela oraindik, ez nahi pesauagoak direnez, baina berdin pesauak diren beste gizon batzuk txaflia jartzen buruan, ia errapatzen, iten como denak, ez diola ezer importa, tuiteatzen dute superazkartako mari gabe, osea, hori pasatzen ari da, eta uste dela reakzio bat ere, maskulinitate berri bat, ere dela gizontasuna eta violentzia, uste dela ere azken aldian Euskal Herrian pasa den efektu baten ondorio, osea, seguro iratik hau hobeto dakila Twitterrengatik, eta uste dela igual batez ere kilikenen baita sortutako peña satelite bat, eta nik kilikenen tope aldenago, baina uste horrek sortu duela eredu bat, eta horrein ikusten dut gizon batzuk simulatzen direla como tope inungo ardurari gabeko txaflia jantzita eta entzuten banpina, sin más, tío, osea, violentzia iguala, ja, bale, osea, que pesaus. Eta gero, bestalde maskulinitate berria ez dela alternatiba bat, baina eta neutroa dela, baldin eta ulertzen baduzu neutroa dela. Uste dut, jende bat eskudatzen dela pila bat bere maskulinitate berriaren baitan eta bere zaintzeko funtzionaltasun neutro horren baitan, hori, telazko poltsa zazkala beltzez pintatzen ditut eta 2 muxon baten ditu saludatzerakoan, sin más, tio, ez joan hortara, ez erakutsi niri majoa zarela. Egin benetan balio duten eta benetan eragingo duten gauzak zure eremu pregatuan, eta ez kontatu niri zure bizitza, zer egin nahi duzun eta zer ez duzun, eta lagun homoseksuala dituzun edo ez dituzun. Uste dut askotan erabiltzen dela maskulinitate berri hori edo horren izenean, edo inkluso hitza bera esan gabe, baina eredu horren performance bat babesteko eta pixka bat mugaren bila zenbateraino izan daiteke onartua nire kuadrilla heterosexual violentoan, baina aldi berean lagun feminista majekin liatu. Eta igual hori egin nahi baduzu hobeto izan zure kuadrillakoen laguna eta hori bakarrik eta utzi gupakean. Nik uste bai aldatu dela pixkat, denborakin eta hola, ez da berdine, oan dela ezagutzen bat urteko gizon bat, oaingo gizon bat, hori, estereotipoa pixka ja, esan duna hori patxaran eta puroakin, badago, baina, pixkat aurreratzen dihoa bezala. Nik uste hori bai meritu azken baten da kolektiboen borrokagatik, bai feminismoa, bai LGTB kolektiboa, eta beste zein batek bultzatu dutela pixka bat, jarrera horiek, jarrera horiei bentsat indarrak entzen. Eta nik uste horrekin jendea pixkana aldatzen da, azkenen zerbait berrira egokitu behar delako.
zuek uste duzue badagoela Iratik aipatutako garaiaren faktore hori, aldea dago zaharren eta gazteagoen aldean? Ni nahi hau gizon zaharrekin komunikatu askotan, usaintzen duzulako eta badakizulako zer datorren, eta ez dutelako pretenditzen ez diren ezer, eta demonizatu gabe hemen beraien saiakeratxoa, beraien partetxotik egiten ari den jende hori, baina bintzat pretensio handirik gabe egiteko eskatuta. Uste dut garaiak eta garaiaren baitan meritua daukatela Iratik aipatu duten mugimendu eta borroka guztiek, ekarri dutela deserosotasun bat, edo behintzat, jende batek ulertzen duela momentu batzutan egiten duena eta dauzkan praktikak ez daudela ondo. Eta ulertzen du eta badaki segun non ezin dituela egin. Nik uste bai, esaten dugunen gizon, zaharrak eta berrien, aldaketa dagoen, eta bai ez pentsatzen dut, baina baitare analizatu behar da gauza bat. Badare gauza batzuk, garai baten esatea edo jokatzea permitituten zana, eta oain ez, orduan gero, aldaketa egon behar da, bestela ez du funtzionatuko, ez adibide bat, hola, tipikoa, igual, oan dela, 70 urte, gizon batek esaten zuen, nire emazteak zuk aldatzen dut, eta nik ez zer egiten, eta hoi gizartari begira zantzera super normal, no? Ez norbatek gaizki hori ezin egin, edo, eta karo, hori oain esaten duzu, eta normala den bezala pikuta bialtzen zute, ez? Eta, gara, holako gauzak bai nik uste pentsamendu aldaketa egon den, horrek erakiten duela bai jarrera aldaketa bat egotea. Horregatik ezin die berdinak izan, ezin ezkoa da. Ni horrekin topea doz, eta zuk aipatu duzu, bebiek aipatu duzu, feminismoa, LGTBI borroka, beste borroka batzuk, edo transfeminismoa dituko diegu, orduan, fiskate gondenez tope zorrotz, uste ere, aitortza txiki bat Iratik aipatu delako, feminismoan egoten ikasi duten gizon horiei edo behintzat ulertzen, eta proposatzen denean praktika superradikal bat, eta zu sozializatzen zerenean beti, ideario politiko superradikal batean, eta beste peina batek jartzen dizkizu, beste instrumentu batzuk maila gaben, eta zetezu, ostras, txabal, praktika honetan, proposamen politiko honetan, daude, movida sako aurretik mai gainean jarri ez zirenak, eta batean horrek jartzen du zalantzan, gizontasuna, porque batean ez zera arrakastatxua, batean zure beharrak ez daude erdigunean, beti bezala, edo batean dituzu dudak, edo batean seinalatu zaituzte momenturen baten. Orduan behintzat, benga aitortza txiki bat, gaur egun feminismoan egoten edo ulertzen, edo horri aitortza politiko minimo bat egiten ikasi duten gizon horiei, porque horrek ere ekarri du aldaketa batzuk egotea. Baina orduan eta amaitzeko, zer egin behar dugu gizonekin? Edo zer egin behar dute gizonek euren buruarekin? Nik uste, lehen aipatu betela, batez ere txikitatik eskoletan balore egokiak erakutsi eta hortako, eskola perfektua da hortako balore egokiak, aurre iritziak ez egotea, eta batez ere empatia lantzea. Pero oso importante da beste lekun jartzea, zapalduta dauden pertsonen lekuan jartzea, zuk ikusteko zer den zama hori gainera ematea, ez? Eta gero, batez ere, ulertzea guk jokabideak gaixo egiten ditugula, baina hortaz kontzientzia bat izan behar dugula, ardura bat izan behar dugula, eta hori zuzendu behar dugula. Ez da epaize kontua baizik eta ardura hartu behar dugula, pertsonak bezala, eta bizikidetza egoteko, ez? Bizarra moztu, nago bizarren superkontra, benetan, uste dela performance estetiko bat oso bionentoa, ziz gizonei, gero gizon eta peina transai, como bizarrakin eta topendo baina mozu bizarra. Eta gero uste, hola, matizatzearen edo, zehatzagora juten, posizionatu pribatuan anerrek esan du edo pertsonalean, eta horretarako, da aurkeztu zaurgarri, aurkeztu vulnerable, porque eske maskulinitatea da arrakasta, leheno aipategu emakumezkoari kontrakoa, arrakasta gizontasun orduan, aurkeztu zaurgarri, aurkeztu vulnerable, esan zakia txikia dezula, esan azkar korretzen zerala, esan beldurra diozula kalbo gelditzeari, esan zure nobia zuenean azkarragoa dela, zure nobiagatik ez da delante depresiboak hartzen adibidez,
que no pasa nada, baina esan insegura zera, la autoestima baju dezula, esan zura maz dezula zaindu, jo que se, esan zure lagunek umilatzen zaituztela eta konpetitzen dezula bere denbora guztian zure kuadriako gizonekin. Osea, aurkeztu zaugarri da, aurkeztu batzutan pringatu bat bezala, porque eske hemen gaude asko batzutan, igual hemen kapital sozial eta politikoa daukagu, hemen gauden guztiok, kamaren aurrean gaudelako, baina jungo bagina horrela jantzi eta beste toki batera, etzen goinak las putas frikis eta las putas lokas. Eta hori batzaigu gustatzen, porque violentzia dakar. Orduan batzutan aurkeztu friki eta pringatu batzuk bezala eta aurkeztu zaurgarri. No pasa nada, baina eginuko maskulinitateari, eginuko gizontasunari eta eginuko arrakastari. Bai, nire horretara, ojala esan duke, hil gizonak eta utzi hori egiteari egiten duzun hori dena eta etorri gurekin gumaja gara eta guaia gara. Baina, batzutan hori ezin delako, pixkat inok esan duen ezakit, joan, eske detailera, eske egin tonteria raroak. Osea, zuk egitea espero ez diren gauzetxoak egin, ez dakit, hori bizarra moztu, egin pixa eserita, garbitu pitoa pixa egin ondoren. Ez dakit, osea, egin gauza suabeak, atera txakurra, ez dakit, egin gauzak benetan ez joan, baldimada emakumearen antagonia gizona, izan pixka bat emakumea, eta mesedez ez ulertu hortik, esan behar duzula emakumea naiz, derrepente naiz munduko pertsonarik zapalduena eta zaurgarriena, eta ez esan zaurgarria zarela baizik eta izan, eta erakutsi hori detaileetan eta eguneroko gauza konkretuetan, eta gero, ja, hortik pasatzen zarenean eta ohitu zarenean pixa eserita egitera, igual esan pixa eserita egiten duzula, ezakit, egin gauzak, baina pausoka, eta ez joan, ez da ere, uste dut, asko biktimizazioa ere oso erraza dela, eta hori autokritikatik ere bai, denok jotzen dugula askotan horretara, baina gizonei ere esango nieke hori. Ez biktimizatu esaten dizugulako bat edo beste, edo deseroso sentierazten zaitugulako batzuetan, edo bestelakoak konturatu noiz sentierazten dituzun zuk besteak deseroso, eta ez kexatu ari garelako eskatzen zuri zure naturaren kontra joatea. Besterik gabe, joan zure naturaren kontra, egin eta saiatu pixkanaka hortik pausoak ematen, eta iritsiko dira gauza handiagoak. Badakizue gizonok, apuntatu etxeko lanak, eta egin, zuei hiroi eskerrik asko zulora etortzearren, eta zuri bukaerara arte aguantatu duzun horri eskerrik asko, 2 aste barru ikusiko dugu elkar berriro, eta bitartean zuloraren eta gaztearen sare sozialetan aurkituko gaituzu. Zaindu!